Arratxaldeon guztioi, Arazneek esan duen bezala niri egokitu zait gaur lehenengo hitz hartzea egitea, eta hasteko poesia labur bat irakurtzen hasiko naiz, Juan Cruzi Garabideren haurrentzako poesia bat. Belaunean min hartzen duzunean, korapiloa bezalakoa jartzen zaizu, eta ez dizu lasterka egiten uzten. Horren antzeko korapiloak sortzen dira batzuetan, sabelean, edo bihotzean, edo eztarrian, edo buruan. Niri, proposatu zidatenean, zerrendakide izateko, korapilo desentea handia jarri zitzaidan sabelean, hemen. Eta asteak pasatu ala, egunak pasatu ala, korapilo hori handitzen joan da. Eta kaso sabeletik eztarrira pasatzait, ez? Eta horri bilida bueltaka, eztarritik sabelera, sabeletik eztarrira. Baina seguruenik ez naiz ni izango korapiloak dituen bakarra. Edo izan dituena, edo izaten dituena. Eta seguruenik horretan gutako asko ditugu korapiloak. Gorputz osoan sakabanatutako korapiloak, ez? Batzuek sabelean sentituko ditugu korapiloak. Beste batzuek bihotzean, beste batzuek eztarrian, eta zenbaitek buruan akaso. Egia da, urte luze hauetako borrokak, gatazka honek, korapilo ezberdinak sortu dizkigula gutako bakoitzari. Eta herri honetan, ze kontatuko dizuet nik, ez? Zer esanik, ez? Aurreko batean, egon nintzen, kursalean, hezkuntza jardunaldi batzuetan, eta gonbidatu berezi bezala Finlandiako Hezkuntza Kontseiluko kide bat hartu zuen hitza kide batek. Eta esan zuen beraiek Finlandian, beraien Finlandiako gobernuan bi lehentasun markatzen dituztela. Bata zuhaitzak direla, zuhaitzak eta zuhaitzoiekin basoak. Finlandia osabea txamen da basoekin. Eta bigarrena buruak, pertsonen buruak, lehentasunezko gaia direla, ez, buruak. Ni pentsatzen jarrita uste dut Euskal Herrian zuhaitzak izan baditugula, ez? Akaso horietan nahi baino gutxiago, baina Euskal Herrian zuhaitzak baditugu eta basoak baditugu. Eta buruak ere izan baditugu, ezta? Baina ni gehituko nuke buru ez aratago gorputz osoak ditugula Euskal Herrian. Ez dugu burua soilik erabiltzen, gorputzeko atal guztiak erabiltzen ditugu eta horietan zer esanik ez. Horrek egiten du berezia gure herria, ez? Bizirik dagoen herria. Gure gorputz osoa, sentimenduak, ilusioa, mina, borroka, bizirik dagoen herri bada gugeu bizirik gaudelako. Beraz, bizitasun hortan korapiloak izatea erabat normala da. Nik ere askotan izaten ditut korapiloak, hasieran esan dizudan bezala. Eta frustratzen naiz, eta beldurtzen naiz, eta amorratzen naiz, impotentzia sentitzen dut, mina, negar egiten dut. Baina horrelakoetan pentsatzen jartzen naiz, ez? Pentsatzen jartzen naiz, merezi du herri honek, merezi du borroka guzti honek. Eta erantzuna beti da bakarra, bai, merezi du, noski merezi duela, noski baietz. Eta buruak urte batzuk atzera egiten dit. Txiki gai, txikiko garaitara edo nire hartzarora joaten zai burua. Eta askotan etortzen zait, nire bizitzan oso garrantzitsua izan den emakume baten irudia burura, ez, nire amonarena. Uste dut amonak transmititzu zigula guri herri honekiko maitasuna. Eta ez hitzez, seguruenik, baizik eta ekintzez. Eta erakutsi zigula herri hau maitatzeko modurik onena, herri honen alde lana egitea dela, herri hau eraikitzen parte aktibo izatea dela. Uste dut gure amona bezalako amona asko egon direla eta daudela horretan, eta baita amonak ez direnak ere. Eta horrek egin duela herri hau beti berezia izatea, eta borroka luze honetan erreferente izatea. Hau da, personok. Herri hau osatzen dugun personok, gara, borroka luze honetan, indar, ilusio, gure bizitza eman dugunak. Hemen holtza gainean daudenak, zue guztiak,
Eta noski, hemen ez dauden guzti horiek ere. Guztio gara, herri hau urte luze hauetan, eraikitzeko lanean aritu garena. Eta honekin, pentsatzen jartzen naizenean, herriarekiko maitasun hori harrotasun sentimendu batean bihurtzen da, ez? Herrienekiko harrotasunean, personekiko harrotasunean. Eta gau bereziki aipatu nahi dut, harrotasun horretan persona, niretzat personarik garrantzitsuena direnak, altxor garrantzitsuena. Gazteria. Herri honi daukan gazteria. Erasoak eraso, zapalkuntzak zapalkuntza, beti altxatu delako, jakinduelako erantzuten eta jakinduelako eraikitzen eraiki behar duen momentuan. Eta bereziki, aipatu nahi dut, gazteekin lotuta, bi egun hauetan Gasteizen beste behin ere sortu den herri harresia. Elkartasun uholdea. Desobedientziaz, esan dugu beste behin ere herri honetan, legeen gainetik justizia dagoela. Legeen gainetik persona gaudela. Eta elkartasun hori ezin duela isildu ez barroteek, ez legeek, ez ezerk. Gu gaudelako, persona garelako, eta bizitzatik eta emoziotik ematen dugulako. Beraz, goia Euskal Gazteria eta aurrera! Eta bukatzeko esan nahi dizuet, ariketa bat proposatu nahi dizuet. Badakit esatea errexagoa dela egitea baino, korapiloa korapilo, uste dut badela ilusionatzeko garaia, aurrera begiratzeko garaia, korapiloiek eskura ekarri, gorputzeko korapiloiek, eskura ekarri, eskua itxi, eta bilakatu kabilean, bilakatu indarrean, bilakatu ilusioan. Korapilo guzti horiek. Zenik behintzat ez duzalantzarik, amesten dugun herri hori irabaziko dugula. Ez duzalantzarik, personen gain sinisten dudalako. Eta herri honek, persona horiek badituelako. Hemen gaudelako eta bagoazelako. Beraz, gaur ez dut bozka eskatu nahi, uste hori gero Julenek eta Oskarrek egingo dutela. Baina eta eskatu gugan sinistea. Personon gain sinistea. Hemen gauden pertsonak, datozen lau urteetan EH Bildu osatuko dugun personak ilusioz eta indarrez gatoz aurrekoek hasi zuten bidea jarraitzera. Baina bide hori ezin dugu bakarrik egin. Bide hori zuekin, herriarekin egin behar dugu. Hori da gakoa denok, bakoitza bere esparruti, bakoitza bere espaziotik, baina guztion gera bide berdinean indarra jartzea. Ez dudalako zalantzarik horrela bakarrik eta horrela irabaziko dugula. Goia zuek eta goia bireta!